Ongi etorri Txerndoaria web saiora, aste berri bat, eta jarraitzen dugu elkarrizketekin, Iruñerreko itzulia baliatuz, hemen Kerfarmako etxea ondoan dugula, Kerfarmako etxera, barrura, sartu gara, eta Juan Jorozekin, taldeko manager nagusiarekin, taldeko alma materra ez, Manolo genuen, baina bai orain bardura guztia hartuta duena, eta asko hitz egin behar dugu lagur bada ere Juan Jorekin, gai asko interesgarriak dituelako, eta lehenik eta behin eskerrak eman dizkizuegu zuen etxeko ateak irekitzeagatik, eta galdetu nahi nizun, noski, nola dago Azkoro osoa, enpresa eta bi taldeak? Kaixo, egunon, lehenengo niretzat kriston plazerra da, hemen egotea, Iruñeko itzulian eta txirrindulariko jendearekin, no? Eta, zure galdera, Azkoro eta Galibier, momentuz, zuek ikusi alduzue, no? Lanean topera, ze guretzat Iruñeko itzulia garrantzitsua da ikusteko juvenilak eta klubekin egoteko, eta ere bai bihar daukagu Ordizia, eta ere bai finisher dago Castilla y León, osea que, oraintxe bertan topera gaude bai, eta, pozik eta lanean. Ikusten dugu bai etxea, laneaz lepo dagoela, Ordiziako klasikoa dutelako biharko egunean, Iruñerreko itzulia ere, finisherren mugimendua. Urtea, orokorrean, nik uste positibo izan dela. Iazkoa berdintzea, oso zaila zen, baina hor ikusten dugun argazki horretan ikusten dugu pedalkada oso onarekin hasi zinetela, baina egia da gero garaipenen kontua pixkat errealitateara itzulita zaila dela, ez? Orokorrean puntu gehiago ditugu, da sailkapen guretzat ez zaiola gustatzen bat ere zerrez, baina mundu honetan bizitzen gara eta amoldatu beharko gara, no? Baina hasi ginen oso ondo, irabazten eta gainera zen helburu bat, baina egia zen gero berritzarrak taldearentzat ez egoteko Espainiako itzulian eta egia zen mina hartu nun, baina gero gu pentsatu dugu, egun batetik egun bestera jungo gara lanean, eta orain orain talde momentu onan gaude, eta forman gaude, eta gainera lasterketa politikak ditugu oraintxe bertan, eta esperantza handia daukagu bai. Espainiako bueltana zenbateko sorpresa izan zen, ze egia da Unipublikak beti anik esan duela, txandakatze prozesu hori mantenduko zuela araudiak baimentzen zuen bitartean, ez? Kriston sorpresa izan zen, egia esan azkenean, gu pentsatzen gara gure gauza, gure eskuan daudela, eta, kriston plantilla polita daukagu, iaz merito deportiboak ere bai egin genituen, eta horrezagatik, gu pentsatzen gara Ken Pharma egoteko lasterketa batean, lasterketarentzat ona izango dela, eta baina egia esan, oso pozik gaude beste taldeekin, le deseamos lo mejor, argi eta garbi daukagu, eta jazta, bukatu zen ja txantxa hori, eta orain jari gara begiratzen gaur eta bihar, eta listo. Supongo, aurten, helburua izango dela, urrengo urtean Espainiako bueltan egoteko merituak eta puntuak biltzea. Agian horrek gehiegi baldintzatzen du beste guztia? Urrengo urterako, esaten duzu, egia esan ez da erraza, eta oraintxe bertan gu gara bigarren taldean mundu osoan puntuarekin, ez dakit esaten, el segundo equipo del mundo que más puntos tiene sin tener una invitación a una vuelta grande. Horrekin ikusten da oso zaila da, no? Eta da lehenengo urtea hain garrantzitsuak dira puntuak eta gu wilkar gabe. Orduan ez da erraza, baina egia zen konfiantza daukat, ze kriston plantilla polita eta ona daukagu. Eta gure nivela da oso altua, eta ikusten da itzulian, ikusiko da klasika Donostin, Ordizin, eta
Eta bueno, pues gure lana ari gara egiten ondo, así que puntugak eta zailkapena izango da konsekuentzia bat. Supongo baita ere sorpresa horrek edo atxekabetasun horrek eragingo zuela, oraingo egutegia bizka birpentsantzea eta beste lasterketa batzuk bilatzea, Espainiako Vueltan hutsune hori betetzeko, ez? Bai, egia da, eta pasaren astean egon ginen Txinan, no? Guretzat lehenengo aldia zen, eta bueno, pues, adaptatzen, no nos queda otra. Eta bueno, ez da gure gustokoa, baina Ken Farma, Azkoro eta Galibier, pues, bueno, ez dakit nola esaten da, baina se ha abierto al mundo, no? Pues, bueno, da gure realitatea oraintxe bertan, eta, bueno, hemendik aurrera horrela egingo dugu, baina argi eta garbi daukagu gure esentzia da gure harrobia, gure herria, eta hemendik aurrera jungo gara harrobitik pues mundura, no? Bai, harrobitik mundurako bideo horretan argi dago, Lizarte edo finisherretik atorretako txerrenduari onak dituzuela, eta hoiekin mantentzen dezuela proiektua Castrioren ahiaz, ezin dugu, ahaztu, ermita gainatik eta gero Lizartetik pasa dela, Pau Mikel, hainbat txerrenduari, Euskal Harrobitik ateratako txerrenduariak, askotan Euskaltelek bere garaien egiten zuena, zuek ere modu batean mantentzen dezue. Agian mundu pixkat ikuspegi zabalagoarekin estatu osoan, baina zuek ere harrobiari garrantzia handia ematen diozue. Argi eta garbi daukagu, eta ez bakarri guretzako. Egun hauetan ari gara ikusten Iruñeko itzulia, no? Eta, hemendik beti ateratzen dira txirrindulari oso onak. Eta guretza da nuestra razón de ser, argi eta garbi daukagu, eta hemendik aurrera pues, berdina, no? Egia esan, pues, bueno, pues, gu daukagu Mats Benzel, Luxemburg batean, baina oso gaztea da, eta futuroarekin, eta hori da gure bidea. Eta, bueno, zu ikusi dezakezu, pues, bueno, orain Estaller, Unai Ramos, Iker Gómez eta César Pérez, bueno, hiru txirrindulariak finisherretik, da gure gu gara hau, eta ezin dugu aldatu. Gero ere, eta finisherretaz eta Estallerretaz izan dezula, supongo ja ari zaretela pixka pentsatzen urrengo urteko taldeak nola izango diren, bideo publikatzen denerako ja iristeara egongo dela gustuak bat, dela albisteak ateratzeko eguna, ez dakit zer norabide, zer dakazue buruan taldea pentsatzen urrengo urterako? Ken Farma eta finisher, ez da bat ere erraza, no? Ari gara irakurtzen deno berriak, eta baina, bueno, gure helburua da mantentzen gure plantilla eta finisherretik pues, hartu txirrindulariak, no? Eta guretzat finisher da oso garrantzitsua. Azkenean hor lan egiten dute txirrindulariak eta ere bai lan egiten dute pertsonak, no? Guretzat da oso garrantzitsuak txirrindulariaren hurbil dagoen pertsonak, no? Eta finisher ere bai, pues, dago Ander, dago Ruben, dago Andoni, Mendi, Mikel, poliki ari dira egiten garrantzitsuak eta pertsonak pues, oso garrantzitsuak txirrindulariarentzat, eta guretzat hori da gure bidea, eta gure harrobiarekin iritsiko gara gure helmugara. Plantilla mantentzeko helburu horretan, supongo geroz eta zailagoa dela. Iaz Castriok alde egin zuen, esfortzu ekonomiko handia eta baita ere exigentzia handia taldeak asko eman behar dio txirrendulariari mantendu nahi izateko, seguro. Bai, baina Castrillo da adibide oso polita. Azkenean, gu pues, ez dakit ezaten ondo, baina maite mindut asko Castrillo hori, eta ez da bat ere erraza, baina orain ikusten duzu, eta oso posi gaude Castrillorekin, bueno, pues, beste egunean egon nintzen Tourmalete animatzen, no? Eta hori da bizitza, eta arazorik gabe. Eta hemendik aurrera, pues, bueno, proiektua ari da hunditzen, baina txirrindulari bat hunditu da gu baino gehiago, pues, jungo da, no? Baina printzipioz, gu nahi dugu mantendu gure filosofia, gure apostua izango da harrobia, eta horrekin egin dezakegu gauzak oso politak edo bestela begiratu iaz, no? Guretzat albiste honena bada
aurten lortutako bi garaipenetan euskaldunak izan direla, Urko Berrade, Hortxe Dugula eta Diego Uriarte. Albiste ona azkenean euskal txirrindularitzarentzat, euskaldunak hemen ditugun 3 taldeetan eta baita ere World Tourren ere hor ondo aritzea, zuk loraldi hoberena ezagutu zenuen txirrindulari gisa, baina oraindik ere euskaldun onak garaipenak lortzeko baditugu, ez? Eta gainera batez ere Diego ikusten genuen Garraskorekin eta hasten ari den txirrindulari. Bai, harro gaudegu ere, azkenean Diego betikoa, Urko betikoa eta Ermita gainatik aterata biak. Bai, hemen Nafarratik eta, gure lasterketatik, no? Eskenean hori da garrantzitsua, ze bestela zerari gara egiten gaizki. Eta, egia esan orain mundua txirrindularitza, ez dakit zenbat dirua mugitzen du, baina egia esan, juvenil normal batekin eta pertsona normalekin, alda irabaztea, no? Eta hori da gure esperantza, eta orain ez daki zenbat ekipos de desarrollo eta dena parece que dena kontrola, baina gu daukagu esperantza, ze azkenean zu lana egiten baduzu personarekin posible da. Eta zetorkizun dauka finisherrek, finisher taldeak, ze azkenean ikusten dugu garapen talde horiek txirrindulariak ematen dituztela, eta bere garaien, eta duela zain beste, ezagutu dugunean, estatuko onenak eta euskaldun onenak ona etorri nahi zutela, edo kajara, edo laboral kutxara, orain onenak garapen taldeetara juten dira, eta zuek ja bigarren lerro batera pasatzen zarete, nesta egia da, txirrindulari oso onak dituzue. Bai, gu oso posi gaude finisherrekin. Txirrindulari oso onak ditugu, pertsonak ere bai, eta dira gure apostua, argi eta garbi daukat. Baina egia esan, orain munduan oso zaila da, ze beste egunak egon nintzen Espainiako txapelketetan, juveniletan, eta pentsamentua desberdinak, no? Ja juveniletik nahi dut jutea ez daki nora, eta gu pentsatzen dugu txirrindulariak eta pertsonak behar ditugu denbora. Edo bestela izango da oso zaila profesional ona izatea. Eta gure denbora da finisher, eta finisherrekin jarraituko gea, eta futuro, ez da erraza, noski baiez, baina etorkizuna etorriko da. Eta denbora dakazue, hau da, babesleak, erakundek atzen dituzuen horiek denbora eskaintzen dizuete edo presio hori zure ganbideratzen dute? No, presioi daukagu noski baiez, oso argita garbi daukat, eta baina, oso pozik nago, ze azkenean daukat talde bat, no? Eta talde bat, lehenengoa Josune, gure etxean beti, hau da gure bizitza, baina ere bai dago Jon Armendariz, Ezkieta, Gorka, Gabi, Ana, Eba, daukagu kriston talde polita lana egiteko, no? Eta ni esaten du beti, no? Lo que no mejora empeora, no? Hori da gure borroka, no? Eta azkenean, gauzak berdinak egingo ditugu urren urtean ere bai, ze azkenean, sinisten dugu asko neste ekipo, eta, hemendik aurrera ikusiko dugu, noraino iritsiko ga, Performa taldean, 2026ko Espainiako Bueltan egongo da? Espero baietz. Lehenengo gure lana egin beharko dugu, lehenengo 30 taldean artean egon behar da, eta hori lortzen badugu, espero baietz. Eskerrik asko, Juanjo, elkarrizketa eskaintzagatik, eskerrik asko, astero bezala, beste aste batez, hau bideratzen laguntzagatik laboral kutxari, eta zuei gure asteroko elkarrizketak ikusteagatik, horrelako protagonistak oraindik ere baditugu batzuk ekartzeko, gainera orain interesgarria jarriko da fitxaketa guztiekin, zuek ere baten batzuk zabaltzen jungo zarete, eta beraz eskerrik asko danei ikusteagatik, eta horren arte izan untxa, ni esker. Lehenengo, eskerrik asko zuei, barkatu nire euskararekin, baina niretzat plazer bat da euskaraz hitz egitea, eta ari gara saiatzen, eta hemendik aurrera hobe. Venga, eskerrik asko. Ni esker.